Sindikatuen arabera, iaz Euskal Herrian 55 pertsona hil ziren lanean ari zirela. Baina zenba lagun hil ziren lan gaixotasun baten ondorioz? Ez dakigu eta ezin dugu jakin, hemengo estatistiketan estelako jasotzen lan gaixotasunek eragindako heriotzarik. Naiz eta azken 9 urteetan esaterako 180 pertsona hil amiantoak eraginda. Bai, datorren astean hilaren 28an lan segurtasunaren eta osasunaren nazioarteko eguna izango da. Eta Euskal Gehiengo Sindikalak hain zuzen ere lan gaixotasunetan jarri nahi du fokua, uste dutelako ahaztuta daudela. Bai, egia esan oso gordinak dira datuak. Europako Batasunean lan istripu zildako pertsona bakoitzeko 18 hiltzen dira lan gaixotasunek eraginda. Iaz, Hego Euskal Herrian 108 ugaritu ziren lan gaixotasun kasuak, egunero 86 pertsonak jasotzen dute gaixotasun baimena. Edo beste modu batera esan da, 15 minutuan behin baja bat tramitatzen da. Sei sindikatuk txosten bateratua landu dute egoera salatzeko. ELA, LAB, SK, STEIRAS, N eta hiru sindikatuak hain zuzen ere. Lan gaixotasunen gorakadaren atzean prekaritatea ikuste dute. Eta egoera aldatzeko borondate politikoa baino ez dela behar, gorazi diete Gasteizko eta Iruñeko gobernuei.